Gaur Lemoizko egoeraren inguruan mintzatzera gatoz eta Euskal Herria Bilduren posizioa berriki iragarri den proiektuaren inguruan zuekin partekatzea. Baina nire gaurko hitzartzearen abia puntua lotu nahi dut efemeride historiko batekin. Igande honetan, Gernikan ospatu genuen bombardaketaren 89. urte hurrena, baina egun berean, apirilaren 26an, 40 urte bete ziren Txernobileko istripu nuklearra gertatu zenetik. Hausnarketa bat, Txernobil Lemoizen kokatuta egon izan balitz, gaur ez ginateke hemen egongo. Eta hausnarketa horrek ematen du gaiaren dimensio historikoaren ilustrazio txiki bat, ez? Oso gure historiaren oso elementu importantea izan da, zentral nuklearraren egiteko saiakera, eta horren inguruan egon zen borroka politikoa eta baita ere gatazka eta bortxaren erabilpena. Guztio badakigu horrek bihurtzen duela Lemoizko espazioaren memoria espazio bat, eta hori da landu beharko den elementuetako bat. Atzo Pradales lehendakariak iragarri zuen dagoeneko Lemoizeko espazio horretan, Basordaseko kala horretan, pistifaktoria bat egiteko proiektua dagoeneko definituta dagoela. Gaurkoz, momentu enten, Euskal Herria Bilduk ez dauzka elementuak esateko ia proiektu horrekin bat egiten dugun ala ez, informazio nahikorik ez daukagulako. Argitu behar dugu hori bai gauza bat. Hasieratik eta hor espazio horretan pistifaktoria bat kokatzeko iragarri zenetik, EH Bilduk ez dauka ezer konzeptualki pistifaktoria baten instalazioen kontra. Dozein kasutan, aztertu beharko genuke proiektu zehatz hau, ikuspuntu ekonomiko batetik, letra txikia edo zenbaki txikiak irakurri behar ditugu, eta baita ere ingurumenaren aldetik ze inpaktuak eduki ditzakeen baloratzeko proiektuaren alde edo kontra gaude. Baina inolaz ere ez dugu esaten printzipioz pistifaktoria bat horre joan ezin denik. Proiektuaren inguruan gutxi gora bera ezagutzen dugu, zuek ezagutzen duzuen berbera, naizta eta hori aitortu behar dugu, jaularitzak gurekin kontatuan jarri izana, salpen gehiago emoteko borondatearekin eta pendiente daukagu deskargo hori eta informazio hori trukatzeko bilera, baina borondatea bai adirazi zaigula. Beraz ez dakigu proiektuaren detaiak zeintzu diren, ez dakigu atzo iragarri zen infografia errealista dela edo promozio asmoak besterik zituen, ez dakigu ze azalera okupatuko den edo plaka solarrak egongo diren, edo zilindro batean ikurrin arraldoi bat margotuko den infografian agertzen zen moduan. Ez dakigu eta beraz hori ezagutzen dugunean proiektuaren inguruko valorazio zehatzago bat egin dezakegu. Baina aurreratzen dizuegu, berez proiektu hori bateragarria izan daitekela Euskal Herria Bilduk zonalde horretarako aurreikusten dituen erabilpen zilegiekin eta beharrezkoekin. Atzo lehenengo reakzio batean esan genuen zuhurtziaz, baina baikortasunaz hartzen genuela iragarpen hau. Zuhurtziaz orain aipatu duenagatik, oraindik detaila faltatzen zaizkigulako benetan baloratzeko proiektuaren egokitasuna. Baina baikortasunarekin bi elementuengatik. Alde batetik, zentralaren hondakinak 40 urtez horre utxita egon ondoren, eta pistifaktoriaren inguruan mintzatzen hasi zenetik ia 10 urte pasa direnean, behingoz badirudi gauzak mugitzen hasi direla eta hori berri ona da. Hondakinetik aktibaziora pasatzea beti berri ona bada eta pentsatzen dugu behintzat abia puntu baten aurrean gaudela eta hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia heldu da eta uste dugu denbora desente pasa dela. Berriz diot, 40 urte abandono osoan eta 10 urtez bueltaka pistifaktoriaren proiektua inolako urratz konkretorik eman gabe. Baina atzoko agerraldian beste elemento bat hartzen du baikortasun hori aldarrikatzeko eta zain ziren lehendakariaren hitz zehatz batzuk. Agian medioetan, ez da egon titularretan, baina guretzat oso importantea da lehendakariak bere interbentzioaren amaieran aipatu zuela, kontemplatzen dituztela, zonalde horretan beste erabilpen batzuk emotea, beste erabilpen horiek maila ekonomikoan ere izan daitezkela, baina beste espazio batzuk ere aipatu zituen, eta gainera elkarlanerako eta elkarrizkerako dei bat egin zuen, eta guk oso
ondo baloratzen dugu, hitz horiek gero berriro zehaztasun gehiagorekin hitz egingo dut horrek suposatu dezakenaren inguruan. Lehen aipatu dut Euskal Herria Bildurentzat piscifaktoriaren proiektua ez dela zerbait kontzeptualki aurka egoteko. Gure ezberdintasunak eta gure kritikak gobernuaren jarduerarekin ez dira izan proiektu horren inguruan, baizik eta bi gabezi garrantzitsuen inguruan zonaldearen berpiste planteamendua egiterakoan. Guk aldarrikatu ditugu, orain arte Jaurlaritzak defendatu ez dituen bi printzipio. Alde batetik integraltasuna eta beste aldetik parte hartzea. Integraltasuna Lemoizko zentralaren espazioaren zaharraren azaleraren gehiena ez delako hirigintzaren ikuspuntutik zonalde industriala. Baukagu ingurune oso zabala, dauzkagu 40 hektarea zonalde industrialekoak direna, baina daukagu 140 hektarea ingurunekoak direnak, kostaldea, mendiak, urtegi bat, eta horregatik pentsatzen genuen zonaldearen etorkizuna planteratzerakoan hori guztia aintzat hartu beharko genukela, eta ez soilik zonalde industriala orain arte egin den moduan. Eta bigarren elementu kritikoa gobernuak erakutsitako jarrerarekin bazen parte hartzearena. Pentsatzen genuen proiektu hori bertako biztanleriarekin batera garatu behar zela, integraltasunetik bai, baina parte hartzetik ere bai, eta horregatik espazio ezberdinetan entzuketa prozesuak aldarrikatu ditugu. Euskal Herria Bildu bi printzipio hauekin integraltasuna eta parte hartzea ekimen instituzional ezberdina garatu ditu azken urteotan, eta bereziki azken urtean jarduera nahiko aktiboa mantendu dugu. Gaiak landu egin da Uribe Kostaren mankomunitatean, eta bertatik gehiengoarekin adostu egin zen entzuketa prozesu bat eskatzea, eta orain pendiente dauko inkluso legebiltzarrean agerraldia bat eskatzea, dagoeneko eskatuta dagoena, prozesu horren berri moteko, eta dagokion markoan eskaera hori formalki egiteko. Gaia eraman dugu Bizkaiko Batzar Nagusietara, eta gaia eraman dugu ere legebiltzarrera. Eta momentu guztietan aldarrikatu dugu integraltasuna eta aldarrikatu dugu parte hartzea. Atzo lehendakariak Pradalesek hitz oso importanteak aipatu zituen. Entzuketa, elkarlana eta akordioa. Eta baita ere planteatu zuen beste balizko erabilpenak, aipatu zuen memoria, aisialdia eta ekonomian beste espazio batzuk. Espero dut ahaztu zitzaiola eta ez zela bolondezko gauzat izatea, ez aipatzea ingurumena, gure ustez gai zentrala delako, baina ez dugu uste horren inguruan arazorik egongo direnik. Entzuketa, kolaborazioa eta akordioa. Hitz hoien inguruan eta espazioaren planteamendu integral batetik uste dugulako elkarrizketarako eta akordiorako aukerak badaudela. Euskal Herria Bildu prest dago erronka horri erantzuteko, deialdi horri erantzuteko, izan ere, txalotzen dugu Jaurlaritzak Euskal Herria Bilduk historikoki defendatu dituen planteamenduetara gerturatzea, eta uste dugu badaukagula marko bat balizko akordio hori artikulatzeko. Bilboko lurralde plan territorialak kontemplatzen du Lemoizen, nahiz eta Bilbotik pizkat urrun egon, baina Bilbo metropolitanoaren plan territorialean Lemoizen inguruko diseinu bat egiten da, eta hor planteatzen da, jarduera ekonomikoa bultzatzea, dauden egiturak errespetatzea, baina baita ere memoria, aisialdia eta naturaren suspertzea, uste dugu marko horretan, daukagu elkarlanerako eta baita ere akordiorako espazio eta espazio partekatu bat. Berriz diogu, hau guztia egin behar dela herritarron parte hartzearekin eta hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da eta dauzkagu aurrekari positiboak zeinetan jendeari galdetu izan zaio eskualde baten diagnosia eta etorkizunaren inguruan eta oso emankorra izan da prozesori eta pentsatzen dugu Lemoizen inguruan antzeko zerbait egin behar dela. Uste dugu gizarte moduan eta herri moduan zor bat daukagula Lemoizekin, asko sufritu du herri horrek historia hontan, zentralaren proiektua martxan jarri zenetik, azken 4 hamarkadan utxikerian eta ahazduran murgilduta egon dira, eta uste dugu zor hori kitatzeko unea heldu dela. Zentral nuklearen kontrako borrokaren garaian famatua egin zen lelo bat, Lemoiz apurtu. Eta uste dugu orain baukagola momentu bat, lelo hori ordezkatzeko beste lelo positiboagoa batekin, Lemoiz eraiki. Eta hortarako prest gaude,
gu ere entzuketa, elkarlana eta akordiotik lurralde konpromiso batera heltzera, lurralde akordio potente bat egiteko, zonalde hori pasatzeko zulo beltz izatetik, harrotasun eta ongizaterako espazio bat izatera. Lemoiz iraiki, esan daiteke gure hausnarketa filosofikoa horri marko bat jartzeko.